ipuia, porrotx beldurtuta, beldurtu da daude hasiera batean umeak, kupu eta lore, lehenengo kupu esnatzen da eta amaren gelara iritsi nahi du, baina korridore ilunak beldurra ematen dira, nik uste ume asko izan dugun beldur klasiko bat dela, iluntasunari eta pasillo luzeei lehengo etxeetan batez ere zeudenei ez. Eta, iristen da, ama di eskatzen dio beraiekin lotan gelditzeko, gero lore ere amesgaiztoan, gauean sortzen diren beldurak, ez? Lore amesgaizto bat dago, eta batean porrotx ere agertzen da beldurtuta, ez? Orduan ikusten da, nola beldurrak ez diren haurtzaroari lotuak bakarrik, baizik, helduek ere badauzkaten eta porrotxek aldetzen dio pirritxi, ez? Ni bano aginean gora, eta beldurra noiz arte izango da, ez? Eta, ematen dira... Ez esaten dio pirritxek. Pirritxek esaten dio, beldurrak zeharkatzeko hartu nire eskua eta behar duzun denbora. Ez dut esan errimatuak dira ipuiak, esaldi motxak eta errimadunak erabili ditut hauek osatzeko, irria aldizkarirako kupu eta loreren komikiko gidoiak egite ditut eta formatu hontan izaten dira, esaldi laburrak eta errimatuak. Niri asko gustatzen zaidalako umei errimaren zentzua, txikitatik hor gelditzea, izango da bertsolaria naizelako eta gustatzen zaidalako, baina konturatzen naizelako baita eta askotan esan izan didate, ez dira zailegiak esaldi horiek, aurrentzat. Eta nik uste ipuiak irakurri behar direla plano diferenteak dauzkatela, eta ipuiak tresna direla. Nik guk alabari ipui hauek kontatzen dizkiegu, hauek bezala, eta oso modu diferentean. Marrazkiak jarraituz bakarrik ulertzen da ipuiak, ez daukazu letraren beharrik kontatu dezakezu deskribatuz, baina batzuetan berak nitez irakurri. Eta orduan kontuatzen naiz 3 urte dauzka, baina pixka bat mantra bat bezala sortzen dela, berak ez ditu hitz guztiak ulertzen ez, baina ia buruz dakizki esaldiak, eta kantatzen ditu iaia ez, zurekin batera, eta erritmo bat sortzen duela, eta errimaren zentzuak eramaten duela umea beste plano batera ez, eta hori hor dago, eta gero